Kaixo, ariketa honetan daukaguna da espira bat, baina ez dela borobila, baizik eta karratua. Imaginatu hau dela gure espira karratua, bale? Hemen daukagu espira karratua eta hemen daukagu aria. Bale, imaginatu hau horrela dela eta hemen hau dela gure aria, intentsitatea goruntz. Orduan, zer gertatuko litzateke? Lehendabiziko gauza ikusi behar dugu alde honetan nolako eremua daukago da, nolako noranzkoa daukan. Badakigu norabidea izango dela perpendikularra, puntu guzti hauetan, bai? Gaude plano honetan, eta orduan eskubiko eskuarekin egiten baldin badegu horrela eta hartzen baldin badegu erpurua intentsitatearen noranzkoan, ikusten duguna dau sartzen dela. Hau da, gure eremu magnetikoa sartuko litzateke hemen. Zer gertatzen da? Hemengo puntu hauetan izango dela oso intentsoa eta aritik urrutiratzen garen heinean gero eta ahulagoa. Beraz, zer gertatzen da? Aldatzen dela modu honetan, ariarekiko distantziarekin aldatzen da. Bai? B. Lehendabiziko gauza litzateke irudikatzea. Orduan, izango genuke modu honetan karratua, S vektorea irudikatu behar dugu, izango da morea. Orduan, S vektorea da planoarekiko perpendikularra. Beraz, izango da olako vektore bat. Espiraren zentroan irudikatzen da beti, bale? Orduan, hau, norabide hau perpendikularra litzatike bere norabidea. Orain noranzkoa, nola erabakitzen dugun? Pues nik egiten dut espiraren bidea eskubiko eskuarekin eta erpuruak markatzen dit. Orduan, aterako litzateke. Hau, morea litzateke S vektorea. Ados? Orain, irudikatu beharko nuke B vektorea. B vektorea esan dugun bezala sartzen da hor, eta da urdina, bale? Urdina, orduan, urdina sartuko litzateke, bai? S atera eta urdina sartu. Ja ikusten ari gara, bien arteko biderkadura eskalarra negatiboa izango dela, puntu guztietan, bai? Orduan, zer egingo dugu? Badakigu espira hau dagoela, bere aldea dela 0,2 metro, eta lehendabiziko aldea dagoela gure aritik 5 zentimetrotara, 0,05. Orduan, esan dugun bezala, B konstante mantentzen da horrela distantziarekin, orduan, fluxua kalkulatzeko zer egin beharko dugu? Kalkulatuko dugu azalera txiki hauetako bakoitzaren fluxua, bai? Diferentzial fluxua izango da B, puntu horretan daukagun balioa, bider diferentzial S. Orduan, fluxua gainazal osoan, ze izango da? B diferentzial S bider cos alfa dela minus bat, esan dugun bezala. Beraz, beren balioa daukagu hemen, gero barruan sartuko dugu sartu behar duguna, bale? Diferentzial S, nola dirazten dugu? Pues hartzen dugu luzera hau bider diferentzial isa hau, bai? Eta honek ematen digu diferentzial S, izango da L bider diferentzial isa. Hemen daukagu integralaren aurrean minus bat hori, bale? B, L diferentzial isa. Aplikatu nahi dugu integral hau tarte honetan. Hasita isa berdin D, eta bukatuta isa berdin D gehi L. Horregaitik hemen adierazten ditugu zeintzuk diren mugak, bale? Orain zer egin behar dugu, adierazi beharko dugu B isa funtziopean. Beraz, izango da mu bider I zati bipi isa. Zeren isa da ariarekiko distantzia hori. Eta jarraitzen dugu bider L bider diferentzial isa. Mu, I, L eta bipi konstante direnez kanporatzen ditugu, gelditzen da horrela, eta gero integratzen dugu diferentzial isa zati isa, nepertar isa, beraz. Eta mugak dira D eta D gehi L. Orduan, hemen ordezkatzen dugu, eta geldituko litzaiguke, minus mu, I, L zati bipi konstante guzti hori, bider logaritmo nepertarra D gehi L zati D. Gogoratu, logaritmo nepertar A zati B dela logaritmo nepertar A ken logaritmo nepertar B, eta horregaitik ja hemen adierazi dugu zatiketa bezala. Orain faltatzen zaiguna da ordezkatzea balio guztiak, eta horrela
lortzen duguna da minus 1,28 bidera marber minus 6 Weber. Unitateak Tesla metro zati amper, bider amper, bider metro, amper eta amper simplifikatzen dira, Tesla metro karratu, beraz, Weber. Fijatu zaitezte, hemen hartuko bagenu S vektorea, hau, espira hau, egiteko bidea hartu dugu horrela eta horregaitik zen ateratzen zela, imaginatu alderantziz orduan. Vektorea, S vektorea, atera beharrean sartuko litzateke eta aldaketa bakarra litzateke fluxua positiboa izango litzatekela. Orain kontuan hartzen ari gara minus ala plus. Gero ikusiko dugu benetan interesatzen zaiguna da ikustea ea balio absolutoan handiagotzen ala txikiagotzen den. Behatalean aldatzen den gauza bakarra da distantzia hau 5 zentimetro izan beharrean direla 25 zentimetro. Orduan aldaketa bakarra legoke hemen, bai? Eta horrela ateratzen da minus 4,7 bidera marber minus 7 Weber. Orain pentsatu behar dugu, emaitza hauek logikoak dira? Zein da handiagoa? Lehenengoa, bai? Logikoa da hau, balio absolutuan, bale? Logikoa da hau handiagoa izatea? Ba, bai. Hau aria baldin bada, eta hau gure azalera baldin bada, urrutiratzen, hemen 5 zentimetrotara baldin badago, hemen eremu magnetikoa, potente da, nolabait, bai? Eta mugitzen baldin badegu, eremu magnetikoaren intentsitatea txikiagotzen denez, fluxua ere txikiagotzen da. Imaginatu eremu magnetikoaren intentsitatea dela euritante tamaina, bale? Ordan, hemen euria egingo luke fuerte, gutxiago, sirimiri eta jakasi ezarrez, bale? Ordan, nun bustitzen da gehiago? Hemen, ala hemen. Pues logikoki, hemen bustitzen da gehiago, bale? Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte.